Elitze, ongi etorri, arrantzaldeon. Eseri lasai. Hortxe. Bueno, ongi etorriak. Eskerrik asko. Bai, zerta, pixkat urduri edo lasai edo nola zaude? Bastante. Bai, Nikolako gauzako indikan ez ditu superau. Ez, olasan eta ja inaiz hartzen, baina geroko entrevista eta... Adibidez, Uliarriaren txapela irabaztea. Zer da zuretzat txapela, hau? Bastante importantia. Osa, netzako beste txapel bat bezera, baina bai, badaka izena. Uliako txapelketak, hasi que... Bai, txapelketa berria da, ez? Berez, ez? Bai, neskanak 2 urte joaz. Lehenko urten izan zen aurreneko aldia eta aurten bigarren gua. Jendea jakin dezan, 70 kiloko harri irregularra da, Uliakoa, eta Trinitate plazan jokatzen da. Trinitate plazak badu bere ospea, herri kiroletan. Zu nola iritsi zinen, plazara ze esperantzarekin? Egile esan oso urduri. Osea, enun bate nigan konfiantzen. Porque aurreko urten bai, junitzan lan hona ingo nun horrekin, pentsakera horrekin, da azkenen bastante urduritasuna, denbora gutxi plazan, azkenen bastante liau nun. Porque pentsatzen nuen baino asko zoker bat azitzaiten. Eta aurten hori nakan, urduritasuna eta berriz... Eta zuk uste iaztik ona ikasi duzula, behar bada plazak eman dizula beste patxara bat txapela irabazializateko? Konfiantza bai. Konfiantza eta teknikare bai asko. Lehen urten bai bilin nintzen gehiago borrokan. Da herriakin borrokan azte zanen galtzen zuateatzea. Azkenen da patxarakin hartu, eta lasai-lasai, gauzak pasuak ondoin. Eta nolako harria da, Uliako harria? Nola heldu behar zaio edo zer behar da ongi altxatzeko? Azkenen arrautza du ezela da. Ez dakit nola esan. Normalen ite dugu, ez dakit nola esplikatu. Irudiak hortxe daude. Adibidez, harriak izango du, ez, helduleku egokiren, heldulekurik ez du, baino, nondik konbeni, nola konbeni hartzea? Puntatik heldu, ez dakit pixkat aurren alde hau altatzea, eta geho giratu inberda. Hemen ja, gora jo, eta geho hor bakoitzak bere estilua, no? Batzuk golpia mate jo, nik zuzenian salto itet, porque golpiakin oindikan ez dakat zeikan. Zu noiz konturatu zinen, aurten agian bai? Nik enekin. Ez zenekien? Ez, osea, nik uste nunen nula emango gaina. Osea, Jose Ramonek bai esatezin aurten, zan, Uliako harrian ekisain. Ekisain aurten bai, zuk irabaziko zo. Aurten bai, eta lehen urteko ikusita, osea, enekan, esperantzik. Eta ze ikusten otezizun ba, Jose Ramonek esateko baietz? Azkenen etxian da lan osonak iteitugu. Eta hortikan. Osea, lehen urten bai, hasieran ni azken izan itzan ateatzen. Da, Karmelek 16 altzaldin zitun. Osea, nik etxian 18 hola iten iton. Orduan izan zen, uneria da, eta konfiantza horrek plazatean itzan, da ja, ez dakit izan, o konfiantza, o presillo hoi, que dana larrutu nitzan, osea, oso gaizki. Azkenean 17 jasoaldi egintzen nituen, horregatik txapela irabazi. Ikusitzagun, irudiak Uliako harria 17 aldiz bizkarrera. Azken minutuan sartu horretik 13 izango ditu, eta marka 16. 14. Txapela berea du, marka jartzera orain. Bai, minutu erdi. Bi erraz sartuko ditu. Amasei, Karmelerena berdindu du. 20 segundo, eta 18, batera joango dira. Batera joango dira. Baina bazituen, bazituen oso azkar egiten duelako guztia honek. Eutxi, 17 jasoaldi. Txapela eta marka hain izezumetan. Sekulako lan egin du. Iaz ez baina aurten bai, eta ez 16rekin, 17rekin. Kolpe batean eramaten dizula, Gerritik gora kolpea, berak ere esan du, ez? Azkar egiten duzula zuk hori. Bai. Osea, errexo itet gaine, eta gutxillo nekatzen ez, porque bai ikasten saiatu nintzen golpia egiten, baina eske zuti jartze baneiz, eta golpe kaste baneiz, harri jatuk igualen gatzen zait. Osea, ez dut asmatzen. Beste batzuk oi ondo iteue, nik ez dakit egiten. Ez dakit, segun Jose Ramon, nire estiloi erakusten saiatzea la jendiei, baina jendiak
ez dula harrapatzen, no. Osa, hortan, favore netzako. Aipatu duzu ja dagoeneko behin baino gehiagotan, ze paper du Jose Ramon Izetak zure evoluzioan? Entrenadoria, osea, gure... Berak ez pasan izango, osea, bai, bada oso gogorra da, eta hori, baino... Ez da, lanak ondo egiten erakuste dugu. Osea, eskenen gauza serio hartzen erakuste dugu. Eta urtebete honetan biztan da erakutsi dizuela, ikasi duzula, pauso handiak eman dituzu. Ze pauso gehiago ematea espero duzu urrengo urtean? Txapel gehiago irabaztia, no? Bai? Carmelen da nibelea aldatzia, a ber. Bai? Nik uste gala pixkanaka agertuatzen. Oie, izena handia dira, Bai. Hala dira. Baina, bueno, nik uste lanak ondo ite baitugu, saiatuko ga. Hor, ez da? Bai izan? Gabonetan lesio larria izan zenuen, ze gertatu zen? Zer da, gehiagi entrenatzearena? Gehiagi eta gauza gehiagi. Azkenen ibiltzen izan crossfiten, ibiltzen izan alterofilian, konpetitzen bai, ibiltzen izan harrilare bai, hasi berri, teknika hoa indikan enekan ondo, azkenen igual egunian irurak dana entrenatzen ditun. Egun bakarrean irurak, Bai. Porque lanare bai goizeko postetatik 10 eta egun guztiak, orduan dana entrenatzen, batetik bestean. Eta ezibizio baten tiroi batek emantzian, urrungo egunen jo nintzen crossfitea entrenatzea, sentadilla baten nota unun takateko handixeua, estiratzen hasi nintzen, buruz bera jarri nintzen, da nintzen inkorporau. Ez dakit hor nerbiluako harrapatu zian, ez eseita, ez utik, zintzilik agatu nintzen. Eta hortik, ez dakit, hilabete batzuk egon nintzen retirauta, ila 10 kilo jetxin nituen. Gero hori berreskuratu egin behar da, Claro. Harrira bueltatziare kosta zitzaita, porque azkenen harriakin ezin ungeo 60 kilokin. Bai, eta esan duzu, goizeko 5:00-etatik 10:00-etara lana lo ere egin beharko duzu. Eta goiz joan beharko duzu, era, ez? Lo gutxi, nire habituta nago. Ez zara lo asko egitekoa. Ez. Zuk behar duzu martxa eta mugimendua. Hori da. Loiten azte bat naiz ja enez jaikitzen, hori bai, ez? Siesta sartze bat naiz, siesta egunez lo eta gaubian siesta, zatetena. Jo bai, berez lo gutxi itekoa naiz. Eta geroztik orduan entrenamenduak aldatu egin dituzu, hori da azken txapel honen gakoa? Geroztikan alterofilia utzi indet, eta crossfiten segitzet, baino... Bai, crossfitakin segitzet. Alterofilia utzi dut, azkenean. Nik uste bizkarrantzako ere, alterofilian bizkarra fuerte mantendu bezu, harriak gehiago da atzea, ez dakit, zeatikan izangoa, baina bai, ondo etorri zait. Osea, hain nahi zai gorputzai kaina gehiagi ematen. Nahikoa ematen diozu, ez da? Hori da, bai. Eta esan diguzu txapel gehiago ere irabaztea gustatuko litzaizukela, adibidez irailaren 30ean Zarauzko 2 harriak, hori begiz jota daukazu, hori horrere ekisa egina daukazu? Bueno, saiatuko ga, porque bai aurten neska gehiago haidi animatzen, harri jasotzea, eta nik uste kontraio fuertia datozela. Así que zaila jarriko dugu. Bueno, iazkoan Carmele Gisasolaren atzetik gelditu zinen, bigarren. Aurten zer, lehia estua sumatzen duzu bien artean? Azkenen behaiek harri luzia bueltan jasotzeu, eta hor denbora asko irabaztezu. Baina, bueno, pixkat, nik lehenko urtean nahiko ondo bukatu nuen. Osa, etzian asko pixatzen harriak, azkenen 63 o lau ez da izen bat pixatzeuen. Osa, ohituta egon da, 30 inda ibiltzea, errexo emangoet. Saiatuko naiz lehenko urte baino gexio iztutzen, baina, bueno, a ber, pentsatzen behaiek bai gehiago iztutuko guela. Hortara joan dira, ez da? Eta etxean jokatzeak presio erantzia dauka zuretzat kasu honetan Zarautzen? Bueno, a ber, azkenian plazateatze zanen, harrian aurren jartze zanen inguruko dana ahaztu ite zaizu. Osea, zaude zu, harria, relojerua, harria jartzen nahi zaizuna, eta beste, osea, ingurun ez da bezerre. Orduan, nahiko ondo, eramatet. Baina lehenko urtean izan zen ere debuta hor izan zen. Zarauzko 2 harritan. Bertan debutatu zenen eta bigarren gelditu zinen. Bai. Urdeak segitzeko gua jartzea izu.